Zenaren zantzan nola egin ziren, nola tramitatu ziren, eta galderetara berriro izan dut galderakin. Bueno, aitortu da gogoraren proposamenean izan zela, baina berriro ere, eta mesedez, astu zaitezu ere erantzun beharko duzu egin ditudan galderetara. Estalila karpak, baina karpak zanazki kontratatu zuen arteko ekitaldi egiteko, bai edo ez. Zergatik egin ziren bi kontratu, ekitaldi berdiaren eginterako, horrek dira galdera. Eta ez beste saiakera hona, baina ez dut beste desola. Bai, nire arrasateko gizei gure produkta argitxu. Gauza gara, bizikidetza batzordean hartu ziren erabakiak eta gogoraren inguruan egin zen ekimenak, eta uste dut bat hartu zela. Beste gauza gara, noiz eta zeinek erabakitzen dauen monetarismo demokratikoa. Eta hor izan argisa, hori erabakitzen alkatearen erabaki baten bitartez. Hori ez da pasatzen kontratazioak, zelan kontratazioak, zein kontratetan mani eta zenbat zakitari dira kontratua txikia izateko eta ez handia, hori ez da pasau bizikidetzako batzordetik. Hori erabakitzen da alkatea. Eta hori oso garrantzitsua da jakitzea gai honetan eta herrisa jakin bizita. Noiz eta zeinek erabakitzen dagoen kontratu horrek eta nola inbide kontratu horrek ez die batzorde konbentoetan komisio horretan erabakitzen. Edo alkateak erabakitzen ditu, suposatzen dut bere bitartez edo besteren batez. Baina komisioan hori etzan pasau. Akidanez eta landuztien deskartuarekin eta, zuek esan baina. Gauza da, ekimena eta beste gauza da kontratazioa zen izan eta kontratazioak udale honetan sinatzen dituela Mario Barretxena.